Bai, arratsaldeon. Ondo entzuten da, Bueno, Juan Martin Elezpuru gehienok ezagutuko dugu, ezta? Denok ez esatearren, dena den errepaso txiki bat egingo dute adibidez, Iruña Beleia 15 urte eta gero zer, ja nahiko adierazten du, ezta? Nahiko ondo, baina adibidez Sustarrak Errotuz taldeak inbitatuta egon zen baitere 2015ean, eta orduan ari gehituko diogu 15 urte eta gero gertatutakoak, ezta? Baitere egon zen gurekin hemen 2018an Euskara Sardinian aurkezten, Euskal Filologian doktorea da, aparte idazle eta itzultzaile, UNED-en lan egin zuen urte mordo baten, eta gero jakina da baitere blog bat duela Goienan Iruña Beleia, gezurra ala egia, ezta? Esan bezala, narrazio, haur eta gazte literatura, antologiaren bat, itzulpenak, eta zer gehiago zetorren. Bidaia kronikak, saiakera eta ikerketak idatzi izan duia pilo bat. Baina, gaurko kontua, Iruña Beleiako auzia da, ezta? Beraz, nahi duzunean. Atzaldeon da ongi etorri lehenengo. Da eskerrak, Susterrak elkartekoei, nirekin akordatzeagatik eta berriro gonbidatzeagatik. Gaia badakizu zein da, Iruña Beleia, egisa esan, niri halako tristura, etzipen, asperdura pixkat emoten duzta gai honek, ze urte askoan hor ibilikara burrukan, nahiko bakardadean, eta ikusita helburuak ez diala lortu, hori sortzen da, ezta? Baina hala eta guztiz be, hor jarraitzen dugu eta gainera konbentzituta gare egisak bere bidea ingo dauela lehentxu edo gerotxuago, baina berez ez, baizik eta danon laguntzarekin. Bueno, eta hau esan da gero, sartuko gara ja pixka gaian. Hemengo gehienok badakizue, ez da, honen gainean nik uste dut dezente entzunda eta irakurrita zaretela, baina ala eta guztiz be, aurrekariak behintzat agertzen saiatuko naiz. Ez bakarrik azkenengo 15 urtekoak edo azkenengo urtetakoak edo epaiketatik aurrerakoak, aurrekoak bai labur badabe. Orduan, hemen mapa horretan ikusten duzue, non dagoen Iruña Beleia, eta baita orduko galtzada saria, Erronbatarren garaiko galtzada saria. Eta ikusten da, dagola galtzada nagusi baten, Burdigala da gaurko Burdeostik Astorgara zijoana, Asturikara zoiana. Eta ez oso urrin Mediterraneo alderaz, Zesara guztara eta gero Tarrakora zijoanetik. Beraz, oso ondo kokatua zegoen, eta bazian aparte beste hiri batzuk, txikixauak, seguru asko Iruña Beleia izango zen, handiena iparralde, Iberia iparraldeko handienetaikoa. Hemen daukagu irudikapen bat zer zen, lekua ezagutuko duzue hemen zareten gehienok, Zadorra ibaia dau, meandro bat egiten dau, hau da, ez da apreziatzen, baina holako plano etzan bat, baina inklinatua, puntu honetan 80 metroko desnibela dauka, orduan beti gora doiana, eta
hor aurretik bazan hiri karistiar bat, hiri euskaldun karistiar bat, brontze arotik, 1000 urte Kristo aurretik, eta Burdin Aroan bebai, erromatarrak konkistatu ebenian hau, betik iten zabena, taula arrasa egin, eta eren urbanismo arauen arabera, eraiki zuten Iruña beleia. Oso handia izan zen, garai hartan, kalkulatzen da 5.000 lagunetik 10.000 bitartean eduki zeikiela, eta hori asko da, eta 100 hektarea edo gutxi gora bera zera. Bueno, hemen ikusten dugu, harresia, baina harresia berandukoagoa da. Hirugarren mendean bukaera aldera, 275. urtetik 300. urte arte ingurura jasotakoa. Krisi sakon baten sartu zen zera, Romania osoa, Erromato mundu osoa, barne arreboltak, bagaudak, Germania aldetik baita zerak erasoak eta bar, eta bueno, asuntua da, geratu zala askoz betxikiagoa, ez dakigu zenbat biztan leuko zituan, eta harresi barruan, kilometro eta erdi edo inguru dauka bueltan, ala eta bere, handixa da, hemen foroaren irudikapena ero. Bueno, ja sartuko gara pixka gaian. 2005 eta 2006an 300 bat grafito berezi aurkitu zituzten leku ezberdinetan. Hor ikusten dugu hau da Idoia Filoi, arkeologoa, eta bere ohiko lan baten. Lehenengo lurretik itaratzen dira, zertzen dira, koordenadak eta ipentzen jakue pieza ikusgarrienei, eta gero garbitu egiten dira, eta gero puzle baten moduan, hau honena da, bestiena da, pegau egiten dira, itxatxi, eta gero grafitorik daukan ero begiratu momentu hortan egiten da normalean, garbiketa momentuan. Ze aurretik lokatzaz eta karez batuta agertzen direlako. 300 batzutan 400 izaten da zer da berezia, zer ez da erreza zertzea, zer agertzen da, esate baterako eta muestra bana bestek iztot ipiniko gauza batzutan. Latinezkoa kultura klasikoa, eta hemen daukazu, hemen oso handixa emoten dau, baina ez da inbeste, ez dira pieza oso handixa generalian. Hau ikusten duzu, 3 zatitan dagoela, gero itxatxita, eta hemen jainkoza erromatarrak eta greziarrak agertzen dira. Perefone, Proserpina, Artemisa da, batzutan ortografia failua daude, edo gaizki ulertuta, edo guri heldu jakun moduan ez dira danak heltzen. Baita, tartean agertu ziren izen egipziarrak, Nefertiti agertzen da batzutan, Pekin, beste batzutan, beste zerbaten Nefertiti agertzen da, Nefertati o Nefertari, ez da Jamse, hau Jamses izango da ikusten duzu hor dago Nefertiti, hemen hobeto ikusten da. Jeroglifiko batzuk eta holakoa desente agertzen dira, batzutan ez dago letrarik, ez dago idazkunik, dira dibujoak, zate baterako hemen ez da erreza interpretatzea zer diran, hor emakume bat etzan da, hor mai bat, eta ametzetan hemen eskilara bat, hau jolas bat emoten da honek, aur jolas bat, hemen da izen batzuk, hemen dago Petronio uste dela, hemen Marko, hemen Delia, hemen berriz ikusten dugu emakume bat zeraken, hau sartuko litzake pieza euskaldunen artean, neure ama Roman hilta, Zistiana,
Zer uste duzu izango dela Cristiana? Zer... Cristiana, bai. Baina, idatzi zabanak problema zituan CR o CRA, CRE, CRI ero zertzeko, eta hola idatzi zuen, ezta? Eta hor ikusten dugu, persona bat buruz bera gurutziltzatuta, ezta? Honen ama izango da, hau idatzi zabana, persekuzioak egon zirela, badakizue, kristauen persekuzioak, batez ere bigarren mendean, lehenengo eta bigarren mendean, eta ematen dugu olako kontestu baten daudela pieza batzuk, beste batzuk berandukoak dira. Bueno, mundu guztia ados dago, euskarazko piezak agertu izan espalira, etzala inolako problemarik egongo. Hori, baita, kontradizio ondizienape ados dare horrekin. Problema, euskarazkoak agertu zirela, eta, bueno, gero ikusiko dugu, zergatik, Josiran txartzat, baina bakarrik izango dugu, ze agertu zen, ezta? 300 bat ostraka izan dugu, eta horretatik 53etan euskarazko zerak daude, berbak, esaldiape bai. Hitz arruntak edo ezberdinak, 70 bat, danak batzuk, berba batzuk, behin baino gehiagotan agertzen dira, eta esaldiape agertzen dira. Dozena bat esaldi, batzuk tan erdizka, beste batzutan osorik. Hemen daukagu bat, niri asko gustatzen jatana, lura eta zua ipentzen duena. Gero hemen dago koloreen bat, beta, zuri, aros, urdin, gori, ana zer dan, hau bez, ikusten duzu hor, ana, urdin, gori. Honek kolorea direla ematen dau, beta ze izango da, beltza, segurazko. TZ beti problema bat izan da, ez da existitzen txatze hori latinez, eta beste hizkuntza, hemen latina da referentzia, eta orduan idazte zuten alza moduan. Bueno, hemen berriz familiako ata, ama, neba, reba, zeba, zaba, mona. Bitxia da, falta jakuela hasierako bokala, baina, bueno, hemen Mondragon behon jo lobi esaten duzu ez, loba bat, eta, bueno, eta bizkaieraz neba esaten da, hemen ben neba agertzen da, ezta? Bai, hor dago. Irakurri behar dira bi marra horrek moduan, bueno. Hemen dago jabe geureata zutan, hemen ia esaldi bat, haien Jesusta egin badi zur. Nik askotan ez den dena, faltsua diela pentsatzen dena, izate bat, zuk uste duzu norbaitek hau falsifika olekela, ez da ulertzen ezer, dana da, zera, da gaztauta, ez dakiz zer. Bueno, hemen daukagu beste bat, entu zure, ze ote da entu zure korde ze izan laike, ze uste duzu, Gorde? Bai, bihotza. Kordiz, latinez da, bihotza. Orduan, segurazko, egin du, alako nahazte bat, euskara eta entzun izango da, neure entzun ere bihotza. Amodio deklarazio bat izan laike badu, beste batzupe, olako korde edo kodre olako agertzen direnak. Bueno, guazen aurrera. Aurkikuntzen aurkezpena. Hemen ditugu, Enrique Kenner, Eliseo Gil eta Joaquin Gorrotxategi. Eta grabauta dago, eta Radio Euskadiren audia da presentazio egunean, egun horretan, ekaina 15, zaten dago,
nuestro objetivo principal era hoy precisamente asegurar a esa comunidad científica que es verdad, que no es un fraude, que han aparecido unas leyendas escritas en alfabeto latino sobre material cerámico básicamente, aunque también hay vidrio, con leyendas en vasco antiguo. Ikusi segundan, ostegun bat, Eguena. Bueno, ikusi segundan. Zenbat egun pasau dira? 4. Bueno, Gorrotxategik gutun bat egiten dutza museoko zuzendariari, esanaz, donde dije digo, digo Diego, gutxi gora bera. Deklarazion da, karta luzeagoa da, bakarrik estratatu egin dut, eta tras conceder 2 entrevistas a los periodistas durante la mañana del viernes, o sea, ematen ditu 2 entrevista, esanaz benetakoa diela, joaten da Pirineotara, y la conclusión de lo pensado estos 2 últimos días, teniendo en cuenta todos los datos que guardaba en mi memoria, es que no se sostiene en absoluto que los textos en euskera sean antiguos. O sea, ikusten duzu ziaboga bat, ez da ondarri bipe. Bi egunean, mendian dagoen bitartean. Ze pasatu da tartean, ez dugu sekula jaingo. Baina zeu ze bai. Bueno, aurkezpena egin da berehala, astebetera, interneten baia martxan dauden foro batzuetan, da sasoi hartan Celtiberia.net, bizita asko zituen, eta bar, hasten dira, aportazio pila bat, da gainera argazkiak eta bestetik bere sekretuak ziren danak argazkiak, baina hasten dira, eta oso, eta esanaz, faltsuak izan daizkela, ezin diela izan, eta bar, beti. Eta aktiboenak dira dana ez izenez jakina, gatsi zenez. Eta aktiboa dena, lehenko gips eta gero zatorrota zertzen duena, gero jakingo ginoan, zeintzu ziren, eta Gorrotxategi bera zan. Eta bestea, Tomas Deuna eta gero Txatxi Piruli zertzen duena, bere adiskide lakarra. Eta horrek, 2 urte dauzke, iritzi publikoa, batez be internetekoa eta prensa gauza desente agertzen da, gauzak akasteko. Artean, teorian, piezak benetakoa dianean. Eta baita, beste personaje batzuk ezartzen dira, Martín Almagro Gorbea, hau berez, Real Academia de la Historiakoa, de Historia de España jakina, da aintzinako gauzez arduratzen dena, baduka izen bitxi bat, Anticuario Perpetuo, esate jako. Eta, ikusi esaten da, se intentaba demostrar que había gente que hablaba vasco donde no se podía. Además, una lengua moderna que era imposible que se hablara en la antigüedad. Por lo que hoy sabemos, el vasco en época prehistórica no se hablaba en el País Vasco, sino en el Pirineo y en Aquitania. Eta hau, honek berba egiten dau, ofizialki faltzutzat jo baino lehenago. Korreo eta bezen da oleko lekutan. Bueno, asuntua da, Arabako diputazioak ikusita zalantzat zaudela eta alako, zalantza baino gehiago, belarria jatera joaten jakola zerak unibertsitateko jendea, Lakarra, Gorrotxategi eta beste batzuk, batzorde bat zertzen du, eratzen dau, grafitoak zertzeko, analizatzeko edo, eta bere kide guztiak, guztiak, enduta Eliseo Gilbe badago tartean, baina unibertsitateko zera dira, irakaslea dira, dana kolega dira. Eta tartean zean kolegak, Gorrotxategi eta Lakarraren lankideak. Orduan, epaia
bilera batzuk egiten dituzte eta epaia ematera doaz. Eta hau da, diputatua, kultura diputatua, Lorena López de la Calle, honetan ehondoko erabaki politikoak berak hartu ditu, bere gainetik zegoen Javier Agirre, baina zera. Eta hau da Julio Núñez gero zuzendaria izango dana. Zuzendaria izango dana, osea, epailea eta parte, juezi parte esaten dana, berala ikusiko dugu, gero bera egongo dela zuzendari. Eskabazioak, Eliseo Gilik kendu, eta orduan, erabakia zein da, dana da faltzua, handik egun batzuetara, Arabako Diputazioak lurmen aztarnategitik bota, eta Eliseo Gil auziperatu egiten du. Osa, bota, egun batetik bestera berja itxita aurkitzen dute, ezin dia barrua sartu, eta gainera diputazioak kereila sartzen dio. Bueno, horren aurrean lurmenek reakzionatzen du, eta hogei txosten aurkezten dira urtebeteko epe batenero, benetako tasunen alde, eta jardun arkeologiko egokia egin zutela defendatzen. Eta ikusten dugu, hemen arkeologian jarriz, Melio Larregi, Segovia, Silgo, latinean, epigrafian, ez ditut danak irakurriko, euskeran hor nagone, gauza bitxia, ia danak kanpotarra dira. Auzi honetan lagundu dutenak, inplikatu direnak, guzti direnak, uste dut 13 izen daudela, eta 13tik 10 dira, bata estatu batuarra, bestia alemana, bestia Bermudetako zera, bestia Galiziarra, bestia Valentziarra, bestia Zamorarra, eta Euskaldunak eskua garbitu eta horko pun. Txillardegik, azkenengo urtetan zegoen, neko geixorik eta baina bialdu zigun hiru gutun egin zituen, eta bere konklusioa, berak ikusita gero, eta benetakoak zirela, zan bere konklusioa. Bueno, pasatzen da, hori hau guztia, 2008 amaieran, 2009 hasieran pasatzen da judizializatze prozesu guzti hori. Hurrengo urtean, unibertsitateri ematen jako aztarnategia. Eta plan bat egiten dabe, diru pila bat kostatu zen nahi idaztea, eta 10 urterako plan bat eta zuzendaria izendatzen da. Zuzendaria da, lehen ikusi dugun, Julio Núñez. Eta bere lehenengo lana izan zen hartu eskabadora handi bat, 2 kamioi, eta ikusi zela itxieban jota arrexako arte. Jakin ginoan guk, kasualidadez gure lagun bat zebilen, telefonoz deitu zuzkun, joan ginean, ordurakoan zegoen Jose Ignacio Vega Zaramburu izeneko arkeologo bat, adinekoa, eta gurekin zegoena, eta garabauzitxoan irudiak, behar bada askok ikusi duzue bideo hori, sarraskiaren bideoa. 3-4 minutuko bideo bat dago, in situ, gauza batzuetan, esaten da, inok ez dago ikusi, ondorio pai, baina ez dakiz, hemen dago dokumentauta lehenengo minututik. Gero euskagu 1000 argazki urrengo domekan, oinatiko talde bat joan zen, argazkiak ateratzen egon zen, lurrian
azurrak zeren, baduzkagu horrega argazki denok, bueno, ikusten duzu, metro terdi baino gehiago sakondu zala, eta harria jo arte, harria jo arte. Movimentua egon da, minoritarioa izan da, bueno, egia da, arkeologia igual ez dela kezka nagusia bizimodu hontan, aurretik daude beste asko. Baina, bueno, hala eta guztiz be, lehenengo momentuan, beroaldian, sinadura bilketa bat egin zen, eta 2003 sinadura biltzen ziren, eta eskatzen zena zen grafituak laborategi honetan analizatzeko. Hori zen eskatzen zena, hasieratik. Gero, hitzaldi pila bat eman zen Euskal Herrian, eta eman da, 100 hitzalditik gora eman dira Euskal Herria osoan, nik uste dut bastante gehiago dira. Bi nazioarteko biltzarri egin dira, hirugarren bape 2008 batean egin zen, baina, sasoi txarra zen da. Gero, ostegunero, elkarretaratzea egiten zen, Arabako Diputazioaren aurrean. Normalean 15-20 lagun biltzen zian, egun hortan gutxiago, ze edurra egin zabane, Gasteizen hor ikusten duzuen ez. Bizita gidatu pila bat eginda, bizita gidatuak jarraitzen dabe, lehen bat munduzta, hilan lehenengo donbeka guztietan egiten da. Batek nahiko balau joan, goizeko 11etan nahikoa dan aurkeztea, eta oin Josetxo Mendia izeneko batek egiten ditu, gidari lanak, oso ondo egiten ditu. Hemen, hau naiz, eta, bizita gidatu bat, horrein dian, 70 bizita gidatu bat. 2018ko ekainean, euki ditu nepe momentuak beroagoak eta beste batzuk hotzagoak, ez da. Eta orduan, egin zen sinadura bilketa bat eta aurkezpen bat, ez? Ikusten dugu hemen sinadura bilketako egunekoa, baina beste izen lehenengoa zen, uste dut okar espanago, Benito Lertxundi zala, gero ez dakit berdin da, Garbine Biurrun, ez dakiz zer, eta hemen agertu ziren ape, jente ezaguna badago. Dukuzu Maite Aristegi, Paco Aristi, Nekane Jurado, Gotzo Mendibil, Iñaki Uriarte arkitektua, Pablo Gorostiaga, Iñaki Soto, hau zautzen duzu Arrasaten Bilar, Eta, hau Iñaki Aldekoa politikaria hiltzana, eta bar. Ze eskatzen da? Piezan lagin bat, arkimetrean adituak diren Europako laborategietan aztertzea, eta guk zaten ginoan, komunizala 3 laboratorio desberdinetan egitea, da elkarren barri jakin barik, protokoloak eskatzen dabe, zuzentasunaren izenean, ez? Eta gero, partekin zer ikusirik ez duten arkeologo entzutetzuek induzketa kontrolatuak egitea, lurmenek grafitoen agerlekutzat sinalaturiko, lehenago agertutako lekuan, gehiena, eskabatu gabe dagoen ezkero, hemen agertu baldin badira, aldamenean eskabatzeko, eta hori bai, argi eta takigrafoakin, edo berdan guztiakin, hori egitea. Hori izan eskatzen zena, eta nik uste dut eskabide guztiz logikoak eta ukaezina direla alperrik. Sekula ez dabe amore eman, eta hola. Heltzen gara epaiketa. Azkenean, 12 urte egon da gero zain, pena de banquillo esaten dena,
aulki zigorra. Eta hori, kontuan eukita, azken batean, prozesatua bat zala, bazegoen bigarren bat, Oskar Eskribano, baina euskeria bat esan, eta ez dutia ipatu ere egiten, gero batek aldetu nahi badu, xetasunak emango ditutez. Azken batean Eliseo Gil zan, hau da, Eliseo Gil. Eta ikusiko duzue, epaiketai buruz badude kronikak eginda, nire blogian badago, baten nahiko balau pixkate sagondu, luze esplikatu daude bai epaiketa bera, da bai sententzia eta sententziaren kritikak eta interesa eukizkero interneten topolizka, ez da? Baina, gaurkoa da pixkate brotxe alodiakin eta azkar egiteko gauzia. Eta ordan, Arabako Aldundia da akusatzailea eta estatuko fiskaltza. Ondoren, zigor eskaera 7 urte eta erdiko kartzela eskatzen zotzen zari, Eliseo Gili, eta 286.000 euroko izuna. Bada, 7 urte eta erdi eta zera. Gainera, Arabako Aldundia zitalago estatuko fiskaltza baino. Datuak liburuan dauzkat, baina 7 urte eta erdi eskatzen zaban, da estatuko fiskaltzak 5 eta erdi ere uste osala. Osea, izunaren arrazoia, 476 pieza faltzutzea, 600 euro bakoitza bider hori irtezen da. Epaiketan, han ginen epaiketan, halako baten, Eliseoren abokatua galdetu da zergatik 476 eta diputazioko ordezkariak izan zuen. Eske prentsan hori irakurri genuen, 476 ziela. Eta zergatik 600 euro. A ber, prezio bat ipini behar zan, eta hori izan, guk esate baterako museo batetik bestera mobitu behar dugunean pieza bat, hori da pieza bakoitzeko kontratatzen dugun segurua, 600 euro. Eta, holako, etzaukaten idei pese zenbat akusazioak, zenbat pieza ziren, eta ez zergatik zera 600 euro eskatzen zeben. Hemen ikusiko dugu, 476 lehenengo, gero 481 eta bukaeran 36. Acusación idatzia dio, que Eliseo puestos en común y previo acuerdo y con la intención de dotar a 476 piezas encontradas de un pretendido valor histórico, cultural y religioso que no tenían, causaron desperfectos en las mismas, rayando sus superficies a efectos de realizar sobre ellas las supuestas inscripciones excepcionales, deteriorando así de forma irreversible piezas tardorromanas auténticas. Epaiketa heldu zen, ustezko grafito faltzuen kopuruak aldaketa bat jasan zuen. Ja, etzian 476, baizik eta 481. El acusado Eliseo Gil Cibella u otra persona por su encargo con la intención de dotar a 291 las piezas encontradas. Asuntoa da, zeramika pusketa batek eta milaka agertzen dira, baina milaka eta milaka, berez espaldin baduka idazkunen bat, ero espaldin bada ontzi baten ertze eder bat, ero zozer marrazki bat espaduka, bere balioa 0 dala. Zan edot, horrek 0, ero 0-tiko zurbil dagoen kopuru bat, zakartegira joaten dielako. Ezin dituzu gorde egunero 1 kilo zeramika satia gertzen badin badira, horrek ez dira gordetzen.
Sententzia berriz, azkenean, epaitu zirenak etzian izan pieza guztiak, baizik eta bakarrik 36. 39. Bueno, 36 hiru jo zituzten benetakotzat, edo dudazkotzat, en fin. Ez dakit zeratik, hori be. Dana arbitrarioa, baina sentencia berri dio. Por tanto, entre los meses de julio de 2005 y junio de 2006, Eliseo Gil Zubillaga, bien por sí o bien por medio de terceras personas, ya en plural realizó inscripciones para adoptar inscripciones en 36 piezas arqueológicas tardorromanas auténticas de cerámica. Epaileak baloratu zituen pieza bakoitzak 2 euroan. 600, hasierako 600 eskatzen zuen zerak, eta epaileak esplikatu ziotenan, a ber, zeramika puxkak ez da balio, 2 euroan. Azkenean, ikusi dugu, zigorra, ez dakit non dago, bueno, zigorra izan zean 72 euro. Azkenean, bueno, ontsa agertzen da bai. Bueno, sententzia 7 urte eta erdi eskatzen jakon, eta 2 urte eta erdi eman zutzen. Eta zorionez, ezeban kartzelara joan berrik izan, 2 konzeptu zielako, bat esan ondaren kontrako zera, eta bestea estafa, ero ez dakiz zer, da orduan, 2 urte baino gehiago espaldin bada konzeptu bakarragatik, ez dago kartzela joan beharrik, hori da Espainiako legeak esaten duena. Orduan, izun eskaria, lehen esan dutena, 200 sententzian 72 euro, izan zian. Eliseo Gilen sententziak errekorritu zuen, auzitegi konstituzionalean, pentsaizu, zenbat denbora pasaudan, 2000 garren urtean, udan rekorritu zeban. Ia bagode 2024an, ez dago erantzunik. 4 urte pasaudia ja. Eta rekurso horren buruz, ez dakigu zer. Kondenaren arrazoiak, zango du, baina zer dela eta kondenatu zuten. Bueno, zelabait zertu beharko zeben, ez? Arrazoitu beharko zeben. Bueno, guk, filologoak bai lakarrak eta gorrotxategik eta bestiak eta guk kontra zeretan zilgok eta nik, horrek danak etzaman balio ezertako izan. Epaile bakarra zegoen, eta esan zuen begira, niri rolloik ez. Nire bakarrik, eta orduan, Madrilgo laboratorio batera bialdu zituzten 36 pieza horiek, eta han, persona bakar batek, Jose Vicente Navarro izaneko batek, egin zituen bere zerak, bere ikerketak mikroskopio de barrido izateko batekin, eta ondorioztatu zuen metalak zeudela ginean. Bueno, dena dela, diputazioen asmoa zen grafologiaren bidez implikatzea Eliseo. Eta, bueno, hori bai, ez muestrarik eta ezer hartu barik, han letrina baten egin zituen batzuen marrazki eta idazki batzuen arabera. Eta orduan, letrina hartako zerak hartu, begiratu zera piezetako idazkiak, eta konparatu ezin dena, eta eren asmoa zen grafologiakin izurratzea, baina, zorionez, Ertzaintzaren grafologia sailak
grafologia zerbitzuak esan zuen, horrek etzaukala ez buruta esanka. Grafologiak balio duela, zera dagoenean. Idazten danean, material bigunen gainean, lumas edo boligrafos edo arkatzez eta bar, psikomotrizidade hori jarraitu laikelako, baina maiuskula direnean da material gogorretan eta gainera olako zetan, ez dagoela ez horri buruzko aurrikaririk eta gainera ez duela balio. Bueno, hori geratu zen ezebestuta, ezta? Bueno, erabilizana, Madrileko laboratorio baten egindako txostenean oinarritu zen kondena. Da, esate zaban, 26 metal ezberdin agertzen zirela grafitoetan. Metal moderno. Eta hori izan zen. Mikel Albizu geologak, hori bagenkien, hori ingo zela eta geologo batek egin zaban beste txosten bat, eta frogatu zuen metal horiek garbiketa prozesuaren frutua izan zitezkela. Gainera zian kantidade oso txikitan, mikrak edo milisiman zera zian. Gainera, metal modernoak eginak izan baziran grabazioak, metalen arrastua 10 aldiz handiagoa izango zela. Berak egin zituen proba batzuk, zeramaikak hartu, raiatu eta laboratoriotik pasa. Eta moten zaban emaitza zian, igual 10 aldiz gehiago metal agertzen zen, bakizue arrastatzerakoan, beti geratzen dela metalaren zer bat, arrasto bat, ez? 10 aldiz gehiago zan. Eta, bueno, esan dezagon, froga txikienek etzala egon elizioen kontra, baina derrior kondenatu behar zan. Ja, araño joan ezkero, derrior kondenatu behar zan, eta batxagoan beste zerik. Eta orduan, bueno, hemen negozio olako baita. El equipo de historiador considera que la elaboración de los grafitos excepcionales fue una labor compleja y hau izan zen ertzantzak aurkeztu zuena. Compleja y continuada en el tiempo que se pudo realizar en 2 puntos fundamentalmente. En el propio yacimiento, en ausencia de testigos, es decir, durante las noches, fines de semana, puentes, periodos vacacionales, etc. Por ejemplo, en abril apareció un grupo de grafitos excepcionales justo después del dilatado puente de San Prudencio. En su declaración policial, José Ángel Pedráñez, arqueólogo bat, manifestó que nunca vio realizar Eliseo Gil o ninguna otra persona inscripción. Otro grupo de piezas falsas se pudo hacer en otros lugares controlados por los autores del domicilio local, taller sacando escondidas fragmentos vírgenes, lineamientos sin que nadie se percatase de ello. Hori da, akusazio hori da. Baina zer gehiago dute edo korreo elektronikoak, edo gutunak, edo entzuketa telefonikoak, edo ez, zero. Edo tailerra nun egiten zuen, ero etxera joan da topau. Ezebez. Ikusten duzue, honen arabera, kondenatu zebela. Bueno, ja amaitzen joateko, bizi-biziri dauden bi gai. Garbitu gabeko 71 kaxak eta 2000 eskadoraz egindeko txikizio berriak. Bueno, 2008an, ja ordurako, zaibilen hori, zurrumurru txarrak, ez dakit, ja artean epaia hemen bari zegoan, baina, bueno, etzila benetakoak, edo geizkizka batzen zutela, edo ez dakit zer, edo baki zer da. Orduan, diputazioak erabaki zaban, agertzen ziren pieza guztiak garbitu barik entregatzeko. Da aldundian. Da aldundiak badauka bere zerbitzu bat, zahar berritzaileak, restauradoreak. Eren eskuetatik pasatzen dira, bai arkeologiako piezak eta gero baita monumentuen restaurazioan eta biltzen dira. Zautzen du gainera, zentzu dira. Eta orduan, lurmenek entregauz zituan 71
kaja materialez betetako 30 kaja. Materiala danetik, ez ziren bakarrik zerak ceramikak, zurrak, danetik, bai metalak, bai monedak, bai, bueno, danetik. Eta Aldundiko zaharberritzaileak bigarren kaxa garbitzen ari zirela, zeramika batean ahoa galburua zeraman uso baten irudia aurkitu zuten. Osea, usoa eta galburu batekin. Hori da simbolo kristaua da, ez? Aldundiko buruei horren berri eman ziotenean, garbiketa bertan bera usteko agindua eman zuten. Eta harrezkero ez dugu jakin, egin ditugu eskaerak, kaja horrek garbitu behar direla, nondaren, esan duzko, bai, handare, baina horretan dago kontua. Eta gero, jarraitzen dabe, zera sartzen, eskabadora sartzen. Lehenengoa ikusi duzuen hori 2010ko horrekin salaketa jarri zen, eta ez zaben ezertako balio izan, esan zaben eskabadora erabiltzea normala dela, zeretan, induzketan, gaineko kapak entzeko dela, hor ikusi duzu gaineko kapa, erdikoa eta azpikoa kendu zebela. Dana dela, salaketari ari esker, bueno, handik aurrera zen jarraitu, hori futbol zelai baten tamainoko eremu hori zurra zeben, baina, bueno, handik aurrera ez da, baina joan den urtean, martxoan hasi zian berriz, baina barrualdean. Eta hemen, ikusten duzue, 4 metroko zer baten dago zertuta. Hau da, ez dakit ezagutzen duzuen lekua, Erdiaroko San Juan konbentua egondako lekua ruinatan dago guztiz, lehen sastrakaz eta arbolaz josita zegoen, aurra garbitu dabe, eta horbe, kriston zulua indabe, bueno, eta gauza gehiago, osea, ez da bakarrik, berriz be, badabitz zera. Ikusten da, beren helburua ez dela arkeologia lan fina egitea, baizik eta turismorako peskate txukuntzia, dirua etorri jako Europatik, eta zera, eta orduan, hori, peskate egokitu nahi dabe, baina berdin jakue hor zer dagon eta zer guztia. Eta bukatzeko, zergatik gertatu dau? Bueno, da nire iritzia, baina ez da nirea bakarrik. Esan nahi dut, hor mundutxo hortan gabiltzanok beti egiten da aldera, ze kristo bati pasatzen da, ez? Bueno, batetik, bazegoan euko arkeologio zailaren ambizioa, hau da, enbidia handia zegoen Eliseo Gil eta Idoia Filoi erendako. Enbidia zen, lortu zutelako Euskotrenetik 10 urterako diru laguntza indartzu bat. Ez dakit, urtean 250.000 euro, eta horri esker talde finko bat zegoen lanean, 7-8 lan, lagun urte osoan, eta lan jarraitu egiten, eta bar. Eta unibertsitateko arkeologoak pentsatzen zuten, hori lurmen enpresa pribatua da, eta hori enpresa publiko batek, unibertsitateak eraman beharko luke, eta gainera gu gera honenak, ez? Hori hor zegoen, danak esaten dute, hori ez da ademazio edo espekulazio bat, hori giro horretan bizizienak danak esaten dabe. Gero, hauzia lehertu zaibana izan zen, 2 filologo, Lakarreta Gorrotxategiren, jokaerak. Artikulu agertzen zen, sua, lurra, eta
polita eta holako bukaera, eta eren teoriaren arabera hori Erdi Aroan sartu zen, baina aurretik ez zegoen, eta gero beste holako filologiako euskerixa mordo bat. Nire bintzat euskerixa pentsatzu datanak. Beste baten, beste faktore bat oso importantea izan da Euskalduntze Berantiarraren teoria. Badakizu ez da, zein den, Araban, Gipuzkoan da Bizkaian etzan euskerarik egiten. Hori, Erdi Aroan, lehenengo teoriak izate zen, baskoiak izan ziela, Naparro aldetik etorri zianak. Ja, Santanak eta hauek eman zioten beste buelta bat horri, eta ez da Naparrotik, Akitaniatik. Eta teoria hori oso maitia du Espainiako historiografiak izan dezagun, hori erakusten da unibertsitateetan, ez Espainian bakarrik, Euskal Herrian segun zein dan irakaslea, bai. Eta honek neurri baten pikutara botatzen zaban Iruña Beleiak teoria hori. Laugarren puntua horria zalantza gehiago dauka. Badakigu Vatikanoak parte hartu zuela. Eta gainera badaude, zerak, prensa zerak, Vatikanoak behaldu zuela ona zerbait, komisio bat, eta gerokoa bai. Hor, RIP bat agertzen da, segurazko RIP ez du ipintzen, baina hasieran RIP bezala interpretatu zuten, eta hori, berek esaten dute, laugarrena bosgarren mendekoa dela, eta ezin dela izan, hirugarrenekoa hor agertzen den bezala, eta gero, ekizue, Vatikanoak asko begiratzen dutzela ortodoxiari, eta zer doian dogmaren kontra, eta zer agertzen bada dogmaren kontra ez doiana, ala egintzen da eskutatzen. Baina ez dakigu horrek zenbaterainoko importantziako idaben. Eta gero euskal politikoen ezjakintasuna eta konplexuak. Lorena López de la Calle kultura diputatuak konbentzitzen dute, zaten diote, hemen daukazu ondoko marroia, bizkor jokatu behar duzu, dana faltzua da, behar dana sinisten dau, eta batzorde bat antolatzen du adok, eta gero aurrez erabakitakoa, besteak erabakiko dena, berak politikoki lurmen kaleratuz eta ausipetuz zertzen du. Eta gainera, arko politiko guztia zertzen du. Indargabetzen dau. Momentu hortan, oso bitxia da. Agertzen direnean piezak, 2005an, PP dago zereko Arabako diputazioan buruan. Eta gainera dago Federico de Berastegi goloko ilustrau bat, psikologoa, psikiatra dana, eta la Real Academia de Amigos del País da. Eta bera posi dago, Araban abartu dago, eta gero 2008an, sartzen dira PNV eta EAK egiten dute koalizioa, eta Lorena López de la Calle EAkoa ipintzen dute zerean, diputatu. Eta bera izango da, txolopote guzti horren zera arduradun politikoa. Javier Agirre dago PNVkoa zera eta EAkoa zera. Baina gehiago komplikatzeko, EA sartzen da Bildun, eta Lorena pasatzen da Bildura. Eta Bildu berdin jokatzen da. Klaro, etxean dauka erantzule politikoa, eta ez du zer jakin nahi ani buruz. Orduan, zer perfektua, politikoki ezin da ezer egin. Orduan, egin behar duzun da, utzutzean. Hori izan da realitatea.
Ikusi du, hemen konspirazioa ala interesen konjuzioa. Bueno, ez dakit diferentzia handiri dagoen, baina ikusten da interesen konjuzioa handia dagoela. Arkeologo zaila nahi dagoa bereganatu, bi euskal filologoi komeni zaie faltsuak izatea, eta Espainiako estatu sakonari eta historiografia ranzioari bai. Eta, bueno, Vatikanoan urtziko nuke nik pixka zeragoa. Orduan, dago interesen konjuntzioa, garbi dago, elkar hartzea eta konspirazioa ere bai. Horrek esan nahi dut, konspirazioa da, batzarrak egiten diranean, zuk eta nik, eta argazkiak ere baditugu, Lakarra, Gorretxategi, zera Lorena, ez dakin hor, eta zera, eta ez dakiguna askoz gehiago da, jakina. Da, honekin amaitzen dut, Iruña Belaien garrantzia, euskarazko lehen esaldiak eta lexiko arrunteko hitzak, hizkuntzaren historiarako, filologiarako eta berebiziko garrantzia leukate. Euskaraz idatziz erabiltzeko alegina, latina besterik erabiltzen zenean. Hor ikusten da, idatziz erabili zala sasoi hartan euskaraz, behar bada ez da miraria utza, kontuan eko behar dugu, erromatarrak Europa eta Afrika parte bat inbaditu aurretik, hainbat hizkuntza egiten ziela, eta gainera euskara baino askoz be indartsuagoak, hizkuntza iberiarrak, zeltikoak, etruskoa, legurea, eta dana desagertzen dira, eta euskara berriz bizirik irtetzen da. Erdiaroan bizirik agertzen da, beste danak hor bukatzen dira. Ze ikusirik izan zuen ez dakigun hori eta idazten ez dakigun. Latin bulgarra, hizkuntza erromanikon evoluzioa eta olakoak aztertzeko ere, gauza interesanteak daude. Hor, pedagogiun bat, eskola bat egon zala be, hipotesien artean dago, eta Lurmenek hori defenditzen dute, hor agertzen dialako hainbat gai, eskolan erakuste zienak, ez da? Ziketa gaiak, erlijioak ere bai, ez bakarrik erlijio kristaua agertzen dira, Egiptokoak ere, Isis da Nubis, da Mitra agertzen da, Mitra piskat orienteko jainko oso estimatua Grezian da Roman, eta jakina jainkosa paganoak ere bai, ikusi ditugu hor. Evangelizazioa, kristauen pertsekuzioko zeragar, ikonografia, Euskalduntze berantiarraren teoriaren nolabait ezabatu edo hilengo luke, eta bihardan bezala zaindu ezkero eta museo bat bertan jarri eta gauzak ondo egin, izan lehike Iruña Belaia, nik uste dut hemengo gehienok ezagutzen duzuela, parajeagatik ikusgarria da, eta Euskal Herriko lekurik bizitatuenetako bat izan lehike, gauzak ondo eginda gaur egun, ez da inorara joaten, bizita gidatu eta diputazioa baitu bere bizita gidatuak, baina agertzen dira boste hoze, benetan bizita gidatuak guk egiten ditugunak dira, guk eramango gintuan igual, 2.000, 3.000, 4.000 lagun. Diputazioan zeetan, nahiz da neuki ordaindutako gidariak eta oso jente gutxi joaten da. Eta joaten dienak, ordu erdi ikusten dabe, Añanara joateko, Salinak ikusteko, ero Tuestara, edo Baldere jora. Eta, eta izango litzake, moteldua dugun Euskal Arrotasunarentzat auspoa. Izan laike, pixkat geure burua pixkat ahalduntzeko modu bat. Eta
Besterik ez, batzar bat dago, urrian, Iruñabelei buruzkoa, animatzen bazarete, segurazko urrian 19 izango da. Hemen ditugu manifestua zertu zuten etako batzuk, ez? Biurrun, Lertxonde, Pereari, baina egia da, jente askok bai, sinadura bai, baina hortik aurrera gauza hondirik ez duela egin. Eta besterik ez, oin zuen zerak nahi behituz. Galderak edo ekarpenak edo kritikak. Bai. Kamioietan egundako gauza guztiak... Bai. Nola egun ziren? Handare, bai. Hane, a ber, joaten naizen hasierara. Ez. Begira, hor ikusten duk zera? Hor dago, hola, bolketeakin joaten zian, ez dakit, hemendik aldik hasi zian, bestek aldik. Baina, exageratu barik, 500 metruan dago kamioiak ustuta, ron. Eta zabalera ondi baten. Oin gainetik, zer berriakin, eskabazio berriakin, gertu da. Hor dago dana. Hor dago dana, ja 15 urtean bedarrak, sastrakak, arbolak urten da gainean, baina hor dago. Bai, hori, egunen batean hori eskabatu beharko da. Eta ikusian zer dagon. Ze gainera ez bakarrik grafitoak egon lehizke, eta netik, ze, karo. Pasatzen da naia, balore arkeologiko asko galduta dare. Ezin dielako datau, estratuak galduta delako, baina alatabe, nik uste dut hori egin beharreko lan badala. Honen baten, hori joan ara, kribau ondo, eta, bueno, bai, egin beharko da. Beste norbaitek, esateko edo galdetzeko? Bai, etxe. Hor, bai, jasotako pieza guztixak Arabako museoan da, ez? Hor ez dago aukera hor geldi dau? Bai, eta ez tozko belagatzen akzesorik ez daukagu zera eta ez. Bagabiltz eskatzen, badabil ikerlari bat, ja tesi bat egin behar da belako eta eskatzen eta bar, badaukagu esperantza igual, ahal izango dituala pieza batzuk ikusi eta zera eta esperantzia badaukagu, baina hori bezaila dago, oso zaila dago. Egiten daben alegin guztia, norbaitek eskatzen baditu, ezetz. Eta, baina, bueno, gutxienez espaldin baditue apurtzen, botatzen edo txikitzen, gaitzardi. Eta arantzadik eta honek, isilik? Bai, isilik, bai. Ez da jaso, lehen esan dugu, politikoetan handi 0, unibertsitateko irakasle eta zenatik ere 0, baina bere gremiokoen handipe, bai, ondia bi edo hiru suelto arkeologoak, gaina kanpokoa gehiago, hemengoa baino, Silgo eta Madrilgo beste bat, eta bar, baina Arantzadik eta ez dago ezar egin alde. Eta oso mundu kainita da neurri baten, eta gaina prekarioa, eta arkeologia taldeak bizi dira neurri handi baten
subentzioetatik edo proiektuetatik, ezta? Eta diputazioak edukitzen dago aginpidea eta dirukaja, ez? Orduan, irtetzen badira karril nagusitik, eduki dezakete represaliak, eta orduan hori da bat, eta bestetik etika falta. Nik esan edote, ikusten baduzu lako gauza bat, sakondu eta legindu ez, baina jentea ez dago bere prebendak eta bere estatusa galtzeko ez dago. Beti goten da salbuespen bat, zorionez, baina ez. Besterik? Begira, Eliseo oso gaizki pasatu zen, normala da moduan, ez da? Nik uste dut medikatu egiten zala, beharko ez da. Oso kokilduta egonda urte askoan, hori ikusita ze goeretan zegoen, bera da pelikulako gaiztua, falsifikatzailea, iruzurgilea, bera asko ezagutzen dugu personalki, eta da ogi puxketa bat, persona honek gisa. Ez da nik gaizki hitz egiten duten persona horietaz ere, berari ez diozu entzungo putakumea dela, ero. Da, hori. Eta epaiketa pasauta gero hobeto dago. Zan nahi dut, argaldu da, desente, egonero ibiltzen da, ez dakit, daukaia rekorrido bat egin da, 7 kilometro zera, eta, nahiko ondo da. Nahiko momentu honetan, da momentu batzutan ez ginoan peseta bat emoten beragatik, pentsen honek egingo dago ez egiteko bat alakon baten, ero zera, bere egoera be, eta gainera egoera ekonomiko oso txarra, eta hori, baina, nahiko ondo, bai. Horre epaiketan, esaten da, eundaka pieza eta inskripzio egin dituela, eta 26 metal erabili dituela. 26 metal, niri orain, etzait okorritzen nik zerrendatu behar baditut, ikaragarrizko zenbaki iruditzen zait. Orduan, nire galdera da, Eliseo Gili artista bezala ezin dezaio bukete zaritxo bat eman edo zer? Bai, hori ez dakit nork esate zuen, baina idea berdina ez dakit ez zuen jarri zek edo zer. Eliseo Gili zera ez, zigorra ez, Nobel saria eman beharko liokete, hain ondo falsifikatzeagatik zerak piezak. Zara dut, begira, ikusi, Navarro declara haber encontrado 25 metales diferentes en 35 piezas. Hierro, acero, manganeso, cromo, níquel, vanadio, molibdeno, alpaca, latón, plata, estaño, cobre. Incluso no aptos para la grabación, zinc, plomo, cuprita, oro. Esto implicaría usar unos 25 instrumentos diferentes para realizar 35 grafitos, cosa fuera de toda lógica. Hay que tener en cuenta que si un falsificador quisiera hacer pasar por buenas las inscripciones, no tendría ningún problema en encontrar un clavo o cualquier otro objeto punzante de época romana para su fechoría. O sea, es que, a ver, batek nahi baldin badau zertu,
nola ez du topauko zerbait, metal bat garai hartakoa eta arekin egin. Esan edot, ez dauka inolako zerik. Gero, gainera, gure taldean badago geokimiko bat, Belgikarra da, Euskal Herrian, eskerrak estrangeroei, zehoze bizi gaudea zutoltan, Bandendrixe da, eta bera da geokimikoa, flamenko Belgikarra da. Eta honek, begira, en algunas piezas se apreciaban partículas de oro, eta ertzaintzak esaten dau, posiblemente procedentes del anillo del falsificador. Es que, honek jo, pelikula bat, serie baterako emango luke. Dato concordante con el sello de oro que Eliseo portaba en los años de aparición de los grafitos, hori ertzaintzak esaten dau. O sea, con el sello. Asuntoa da, eta en los 5 casos donde aparece oro en la superficie de las cerámicas, el oro es claramente distinto. De ninguna manera se puede llegar a la conclusión de que el oro tiene relación con el mismo anillo de oro. Son 5 tipos de oro distintos. El sello de oro que aparece en algún vídeo de Eliseo es una imitación de un anillo romano, pero de latón, comprado en el British Museum por Eliseo Gile. Eliseo Gile, que erakutsi digu. Este es de latón y lo compré en el British Museum. O sea, ez da horrezkoa. Eta gero, Bandendrixe esaten dau. En el caso de la pieza Estaquiser, es una partícula de oro con pico de cobre más bajo que plata en aleación, sin zinc. Hori Navarrok, Madrileko berak ematen ditu datuak, Osea, hemen agertzen da halako urrea, hemen olako, ez du asmatzen honek Bandendrixek. En el caso de la pieza diciendo es oro filiforme. El 24 es oro puro. Es una aleación de oro con platas, cobre y zinc. O sea, urre klase guztiak ere desberdina dira. Gai hau, zorionez, ibili dira espezialista oso ona, bai arkeologian, bai geokimikan, geologoak eta bar, gure hildoan egon direnak, eta baita juristak, sententzia estartzen eta bar, eta oso jorratua dago gaia, oso jorratua dago. Baina, arrazoiak eta egixak badakizue, ez da bela balio izaten askotan. Baina, esperantza ez dugu galduko, eta nik uste dut gaiak oraindik bizirik jarraitzen dabela, momentuz, sua piztuta bintzete hori, alegintzen gara hori piztuta jarraitu daixen, eta, kongresu bat badago deituta, egonda Hernanin mozio bat aurkeztu zen, eskatuz kaja horiek garbitzeko, eta ez dakit analiziak egitea ere uste sartzen dela barruan. Eta, hau batez onartu zen. Hernaniko udalak PSOEen abstentzioarekin, baina, PNV, H. Bildu zerak, Podemosek, baietza botatu zen. Izan laike hori bide bat jarraitzeko, dana dela zaila da. Zaila da, ze instituzioak ez da amore moten, jokoan dagoelako jente askoren prestigio profesionala, kurrikulum bite osoa, ez da gizer, imaginatu, biharrotzi irtetzen dela, benetako dira, nola geratzen da, Lakarra Gorrotxategi Nuñez Unibertsitatea orokorrean, nola geratzen dira erabaki horiek hartu zituzten politikoen partiduak, politikoen partiduak igual personak aldatzen dira, eta
errezago bazten dira, ezta? Baina resistentziak ikaragarria dira. Eta orduan, ikusiko ze pasatzen den. Eta konstituzionalak aldeko epaia egongo gale, konstituzioaren aldeko epaia? Zaila ikusten dut, baina emango baleu, ja, birtengo leuke asko jota errugabe, baina piezak jarrituko leukete falsuak izaten. Ez da izan Eliseo. Ez da frogatu Eliseo izan dela, ez da frogatu inondik inora, etxako topau, lehen esan duten, ez ebez, osea, baina piezak, ezke hori gainera ez, hau hasieratik esan dugu, hau ez da gai judiziala, hau etzan judizializatu behar, etzan epaitegira behaldu behar. Hau gai zientifikoa da eta zientzian bidez zertu behar da. Laboratorioak, behar dana, kata kontrolatuak, mila modu daude. Baina, judizializatu zen eta hola dago. Bueno, besterik ez badago, edo ondio beste zeu zer badago esan. Eta bestela, eskerrik asko etortzeagatik eta hurrengo arte. Eskerrik asko. Badaude pare bat liburu, zera Iruña Belei buruz, hori erderaz idatzen nuen gainera, apropos, epaileak eta irakurri zezan. Eta gero Sardiniakoa eta Italiakoa da. Norbaiten nahi baldin badau erosi, Iruña Beleiakoa dira 10 euro eta bestiak 20. Ederki eskerrik asko.